Bueno, jarraian, eta ea ordu bat erdietan bukatzen dugun, internazionalizazioa eta lokalizazioa OpenOffice, Firefox eta Thunderbird euskeraz. Bai, gure artean Iñaki Larrañaga, Doteo, Sundan enpresako zuzendaria eta Julen Ruiz Aizpuru, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzailea dugu. Hasiera emateko, gaur egun, bai unibertsitatean, baita enpresetan ere, gero eta gehiago erabiltzen ari gara OpenOffice, Firefox eta Thunderbird bezalako aplikazio libreak. Baita euskeraz erabili ere. Askotan ez gara jabetzen, zenbat lan dagoen euskarak eta lan horien atzean. Bai? Gaur euskarako software librearen munduan oso ezagunak diren bi informatikarien laguntzarekin kontatuko dugu, itzulpen eta lokalizazio lan horiek zertan datzaten azaltzeko. Alde batetik Iñaki Larrañaga, esan bezala, Doteo, eta OpenOfficeko euskarazko bertsioaren arduraduna, eta bestetik Julen Ruiz Aizpuru, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzailea, libresaleko kidea eta Firefox eta Thunderbird aplikazioen euskarak eta lanetan trebatuta. Zuenean? Vale. Ez da gira da bilen? Bai. Eskerrik asko Juanan, da, eskerrik asko zuei bai. Honea etortzegatik gan, baita internet bidez jarraitzi guenai. Eta, beste gabenik pixkat Firefoxen euskaratzen lanai buruz hitzein goizuet. Bakit hor programan Firefox eta Thunderbird agertzei gala, baina aurratzei zuet bi prozesuak gutxi gora bera igualak diala, baina Firefoxen zentratuko gehala batez ere. Eta beste gabea zingo geha. Firefoxen euskaratzea lantzeko ikuspegi ezberdina ikusiko ditugu, batetikan, atzetikan nor dabilen, eta bestetikan barrura sartuko geha, sukaldeaino, eta ikusiko dugu zer eta nola itean. Hortaz, horiek izango landuko ditugun bi ikuspegi nagusiak. Eta beste gabe lehenengoak hasiko geha, hau da, atzetikan nor dabilen, zeintzu dian errudunak, eta dagoeneko jardunaldi hauetan aipatu dan librezale taldea dago honen guztian atzetikan. Nortzu geha librezalen? Librezale software librean inguruan moitzean talde bat da. Eta talde bat izatea hori azpimarratu nahet, gu ez geha inolako elkarteikan. Gu beste gabe jende multzo bat geha, musutruk lan ite deuna eta ez dugu inolako diru laguntzaik jasotzen. Bestetik talde irekila geha, edozeinek ardezake parte, nik parte atzeten bezala gela hontan dagoen edozeinek ardezake parte, hortaz zuen ekarpenak ongietorriak izango ja. Eta bestetikan talde horizontala da. Honek esan nahi du inor ez dagoela inoren gainetik, eta erabaki guztiak posta zerrenda baten modu asamblearioan hartzei ala. Bale, aurkeztu beha pixka bat gure burua, eta bain ikusiko dugu zeite deun. Guk, esan dugu software librean inguruan moitze gehala. Orduan, software librea ardatz hartuta, softwarea lokalizatu ite dugu. Zer da softwarea lokalizatzia? Akaso jakingo ezue edo pentsatuko ezue bakizuela, eta, esango izuetola laur, dala softwarea moldatzia tokian tokiko ezaugarritara. Eta ezaugarri hau nagusiki hizkuntza izatea, baina ez da izaten ezaugarri bakarra. Lehen OpenBravo aurkeztu duguenen, ikusi dugu, ez dala bakarrikan itzulpen bat egitea, baizik eta moldatu berdiala tokian tokiko zenbait ezaugarri, eta horiek oso garrantzitsua dira. Orduan, metafora bat iteatikan, mentxeak hau Mozillako dinosaurioa eta euskaltegitik pasada gero, euskeraz badaki. Baina pixkat aratago jun berdeu eta lortu berdeu bertako produktua izatia. Hortaz, Euskola bela eman berdi jau, ikusteko bertako produktu batekin nahi gala. Eta gutxi gora bera, honen inguruan jardungo gea ondorengo minututan, eta bigarrengo zatira salto inez, hau da, barrutikan zer daun, sukalde hortan sartuko gea, eta bertan sukaldian noski sukaldaria gaude, aktoriak. Nagusiki irudia aktoriak, batetik itzultzaileak noski, bestetik koordinatzaileak eta azkenik probatzaileak. Hemen ikuste dugu eskema nagusi baten, batetik itzultzailea bere lan egingo, gero horko hodei hortan koordinatzaileak eskua sartuko, lortuko dugu euskerazko Firefox bat,
gero probatzailea etorrikoa eta feedbacka emango. Noski, aktore hauek edo sukaldari hauek maila teoriko baten aurkezte ditut, ze azken finean askotan bukatzeu pertsona berdinak hiru rola jokatzen eta horratikan azpimarratu nahi zuen ekarpenak ongi etorriak izango dela. Eta besti gabe banan-bana ikusiko dugu aktore bakoitzak zeiteun. Lehenengo, esan dugu itzultzaileak daudela, eta itzultzaileak prozesuan lehenengo zatila dira, eta batez ere aplikazioan interfazian gainean itegu lan. Noski, itzultzaileak teorian itzuli bakarrikin berko luke. Eta guk uste dugu, nik itzuli nahi, zein berret, itzuli bakarrik ezta. Orduan, muga teknikoak gainditu inberritugu, eta horretik iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela prozesu hori erraztia. Prozesu hori errazteko, gaur egun ze izangoa gauza hobia, web bidez itia baino. Eta horretarako tresna badaudenez, eta libriak erabilita ditugu, eta tresna hori Putel deitzea. Putel nahiko tresna sinplia da, gure ustetan behintzat, eta orain arte ondo funtzionatu igu, hor ikuste zuen hori da, adibide bat, bazkerretan izango genuke jatorrizko testua, inglesez, eta eskubialdian jungo gineke itzulpena osatzen testu ere mutan. Eta hori izango zen gutxi gara interfazian lana burutzeko itzultzaileak duen interfazia. Firefoxen itzulpena hor dia pixka bat berezila da eta ez da bakarrikan menuko sarrerak itzultzia. Interfazia ez pixka bat aratago dihua. Eta adibidez, inproduct horriak deitzeianak itzuli berra daude. Abedia nolabait web horri batzuk aplikazioan bertan barneratuta daudenak. Esate bateako, hemengo hau, Firefox lehenengo aldiz kargatze deunen, hauxe agertuko zaigu. Horrelako, ez dakit, 10 bat horri edo izango ditugu, eta hauek ere bai kontuan hartu berdia itzulpen prozesuan. Eta honekin nolabait, aplikazioan lana borobiltze deu, baina bestalde, azpimarratu nahiko nuke, Firefox zuek jakingo zuen bezala aplikazioa, baino zertxoa gehiago dela. Edatzeko aukerak emate ditu, gehigarrien bitartez, eta horregatik pixka bat baitare bere ekosisteman sartu geha. Ekosistema hortan, adibidez, AMO edo Addons Mozilla Org webgunea lokalizatu deu, eta baitare, pixka bat modu orokorrago baten, Mozilla Europe, Europako Mozilla komunitatean gunea, hori baitare lokalizatuta dakau. Bertan, Mozilla produktuan inguruko informazio oso da xea aurki dezakezue. Honekin beraz, ekosistema borobiltze dugu baitare eta itzultzailean lana gutxi bera hori izango litzake. Beste gabe, bigarrengo aktore edo sukaldari horrekin hasiko gea, koordinatzaileak alegia, eta ikus dezakeunez horko diagraman nolabait lan potoluena behakin berkozun. Da nolabait txefa bezala, ezta? Sukaldari nagusia. Orduan, txefonek inberduna da prozesu hori guztia bermatu. Eta prozesu hori, pixka bat esplikatuko izuet, prozesua leku ezberdinetan gertatzea. Hau guztia da Mozillako zerbitzarietan pasatzeana, hau koordinatzailean makina lokalean gertatzena, eta beste hau gure zerbitzarietan pasatzeana. Orduan, prozesua hemen hasiko litzake Mozillako Mercurial zerbitzariean. Prozesua hemen hasiko litzake Mozillako Mercurial zerbitzariean, bertatik guk itzulpen fitxategiak eskuratzen ditugu, eta behin fitxategiak eskuratuta, formatuen hartuko bihurketa bat egite dugu, gero Putelen erabilia izateko. Putelen, leheno ikusi dugu bezala, itzultzaileak bere lana egingo zuen, eta behin lana osatuta, berriro koordinatzaileak jungo zen, fitxategiak hartuko lituzke, eta atzerako bidea, kontrako bidea egingo zuen. Bihurketa egin, eta kargatu Mozillako zerbitzaritan. Behin Mozillako zerbitzaritan daukagula, guk ez dugu hortikan aurrea zerrin behar. Hor dago makina berezi bat, Billbot deitzeana, hori arduratuko guk indako itzulpen lana hartziaz, eta nolabait piezak, Firefoxekin piezak lotuko ditu,
eta euskarazko Firefoxa izango genuke. Gainea, 3 zapore edo kolore ezberdinetan, bai GNU Linux, Macintosh eta Windows sistematako prest. Bueno, ikuste dugu, prozesua, hola laur esan dut, baina bere komplikazioa azka, eta horreatikan beharrezkoa da prozesu hau laguntzia tresna batzukin. Horretarako nagusiki 3 tresna erabiltzen ditugu, tresna 2 izango dira, batetik gu geu garatutako script batzuk, prozesua simplifikatzeko, bestetik Translate Toolkita, hau da, liburutegi eta tresna multzo bat, formatuen arteko bihurketa egiteko, batez ere, beste gauza batzutako ere balio du, baina batez ere horretarako erabiltze dugu. Eta azkenik, Localization Dashboard deitzeana, hau da, Mozillak berak garatutako tresna bat, guri lokalizatzaileoi laguntzeko, eta horrelako itxura daka. Bertan, lortuko genuke uneko egoeraren ikuspegi orokor bat. Hor dazkagu produktu ezberdinak, Firefox 3, 3 bata, Thunderbird 3, Sunbird bata, eta ikuste dugu edo ondo konpilatzen duen, edo fitxategia falta zaizkigun, edo bestelako informazio lagungarria. Eta momentuz, ikuste zuen bezala lanian egia. Eta, honez gain, elementu lokal batzuk kudeatu berditu, koordinatzaile horrek, bilaketa barra, laster markak, jario irakurgailuak, eta hemen ikuste dituzuen hau edia, adibidez eskubialdian, bilaketa barran ikuste zuen defektuz, elebila eta euskerazko Wikipedia eskura daudela, erabiltzaileantzat, eta hor jario irakurgailu, ez da jario irakurgailua, adibide bezalako jario bada, eta hor berriako azkeneko albisteak argatzeia. Eta, bukatzeko aktore hauekin, probatzailean lana ikuste dugu, gutxora era azkeneko pieza hori dela. Hartuko luke labetik atea berri dan euskerazko Firefoxa, probatuko luke eta horren inguruko feedbacka emango luke. Hortaz, lokalizazioa probatzeu eta akatsen berri emango luke. Akatsen berri emateko kanal ezberdinak erabiltzaitugu, baina batez ere wikia azpimarratuko nuke. Wikiko horri bat irikitze dugu, bertan akatsak apuntatzen juteko eta apuntatu ala zuzentzeko. Eta, ikusi dugu, 3 rol ezberdindu diala, baina esan dut, gehiena pertsona berdinak iteituela, rol horiek jokatzen dituela. Demagun, hemengo norbaitek, hau guztia ikusi da geho, esateu, nik horko prozesuko atale ematen laguntzia dakat, zegin behar dut? Guk dakau posta zerrenda nagusi bat, Mozilla bildua librezale.org, bota mezua lasai horrea, eta esan, honekin laguntzeko prest naho, eta guk eskuak zabal-zabalinda hartuko zaituztegu. Gai orokorraua jorratu nahi dituzuela, librezalea bildua librezale.org posta zerrenda dakazue, eta hor, esate bateako lokalizazio berri bat hasi nahi baldin badezue, bertan eska ezakuzue laguntza. Guk, esan bezala, laguntzeko prest gaude, denbora asko igual ez dakau, baina, hortxe gaude. Eta gutxera bera, hoxe da dana. Eskerrik asko.